denoi, hasiengoa, gaur ez da inik ez dago gohandirik azteko itzaldixero, saltzan gabize. Gaurkun Arturo Elosegi dakau geuaz, bera Tolosarra, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultadin, katedradunera, zehazki landaren biologia eta ekologiako sailin. Eta bera ibaien ekosisteman ikertzaile da, eta zehazki ibaien ekosisteman funtzionamendu ikertzen ebiarratzen dau beran taldik. Eta ez bakarrik Euskal Herriko ibaxetan, batxe Europa, Hego Ameriketa eta Zelanda barriko ibaxetan belan izan dau beran taldik. Eta hortik atatako informazioi erabiltzen dabe ibaxan errestaurazioine aplikateko. Eta zer esan beran argitalpenai buruz, 140 bat artikulutik gora argitaratutxuz, eta aipatzearren bi liburu argitaratute daukez, 1989 urtin, basabizitzaren kudeaketa, eta 1985 sexua evoluzioaren motore, bate-batei gero galdera matokurten bako inguru. Bera aditudan partez, hainbat itzaldi emotxuz, eta gaur suerti eukiko beste bat entzuteko. Eskerrik asko Arturo Tortearren da, nahi zunin, Eskerrik asko zuri eta antolatzailei. Niretzat plazera handia da aspaldiko lagunak, ikasle ohiak eta ikusteko aukera izatea. Eta are gehiago, azkeneko aldi honetan unibertsitateren fama gainberan datorrela, bakizute masterrak oparitzen ditugula eta bar, ikuste oraindik naiz eta unibertsitatetik etorri norbait badagoela prest niri entzuteko, horrek asko esan nahi du. Adin guztitako jende ikusten dut hemen, neratinikoak zaretenak edo zarragoak goratuko duzute garai batean Euskal Herriko ibaiak egoera penagarrian zeudela. Nik zerbait egin dut edo... Bai? Guk izaten dugu ibai baten egoerak azkenean gizartearen egoera islatzen duela. Eta ibai egoera negargarrin zeuden hauek ere gizarte negargarri bat islatzen zuen. Hor daukazuten mutiko bat horioko ondartzan bainatzen. Gaur egun guztiz ilegala litzateke hori, gaur egun gure gizartea zorionez asko aldatu da. Baina uste dut merezi dela gogoratzea nondik gatozen ez, bakarrik ibaian nola zeuden, baizik eta gu nola geunden. Orduan, gauzak aldatzen ari dira, hemen daukazute Urumea Donostian, orain da 50 urte inguru ere egoera negargarrian zegoen, gaur egun izokinak ibiltzen dira barrutik. Aldatzen ari gara, hemen daukazute Urumearen uraren kalitatea, lerro urdin honek ematen du, hasieran zero, ez zegolako ezer bizirik, eta ehundik gora esaten da onargarria dela, eta gorantza doa, hau 2005 urtekoa da, eta hobetzen ari gara oraindik, badago zer hobetu, baina uraren kalitatea desente hobetu da. Hemen daukazutena da ura agentziak, ateratako mapa bat, hau deba da, hor San Prudentzio inguru hortan, Bergaran eta oso gaizki zegoen, 2013koa da, gaur egun asko zere garbiago dago epeleko araztegia martxan jarri den ezkeroztik. Ez dakit mijoak nola jarraitzen duen, 2009an egoera negargarrian zegoen, eta horrek gizartearen gainean ere zerbait erakusten du. Uste dut, hor badaukagula guztiok erronka handi bat. Dena dela, erakusten ari naizen hau da argazkiaren parte bat. Egia da, ibaiak guztiz kutsatuta genitugula eta hobetu egin ditugula. Baina baita ere egia da, adibidez, kutsatzaile berriak sortzen ari direla. Gero eta gehiago, topatzen ditugu uretan, botikak esateatrako, edo plastikoetatik eratorritako sustantziak, eta hemen daukazute hau da Ebro ibaiaren arroa, eta lagun kimikari batzuekin egin duen ikerketa badau, hemen agertzen dira botikak uretan, antiinflamatorioak, antihistaminikoak, antibiotikoak eta bar, T9 hau, txapeldun, Iruña da, Arga Iruñazpian, Etxaurien. Gasteiz ere oso altu. Eta, el rotok zion bezala, son aguas medicinales, llevan restos de todo tipo de fármacos. Hortatik badago puska bat. Hemen kezkagarria da, gero eta produktu gehiago topatzen ditugula uretan,
eta araztegiak orain ditugunak behintzat ez daudela horiek tratatzeko prest. Baina, hor ari gara eta seguro urte batzutan desente hobetzen dela. Horren beste hobetu ez dena da habitata. Ura gero eta garbiago doa, baina ibaiak dauzkagu erabat kanalizatuta, presatuta, ura errekatik joan berren, ibaitik joan berren, kanaletik doana, eta bar, hemen daukazutena da Euskadiko Erkidego Autonomoko ibaizati kanalizatu eta horra eraldatutakoak. Ia ez dago ibairik ez daukaguna kanalizatuta. Eta hori arazo handi bada orain erakutsiko dizudan bezala. Baitare, oraindik uholdeak topatzen ditugu hainbalekutan eta uholde hauei aurre egiteko ari gara gero eta gehiago kanalizazioak egiten. Ez dakit hemen ondarrun nola dagoen uholden kontua, baina oso tipikoa da Euskal Herriko leku askotan. Eta uholde bat gertatzen den aldiro, kulpa gobernuak du, normalean diputazioak edo jaurlaritzak edo, eta arazoa omen da ez direla ibaiak garbitzen. Zuei kantu hori entzungo zen duten, ez dakit sinesten duzuten edo ez. Esate baterako, uholderik gehien gertatzen den lekutako bat da Urumea Hernanitik Donostira. Eta hemen daukazute Urumea Hernanitik Donostira orain da 50 urte, eta gaur egun. Zer egin dugu, lehen baratzak ziren zonak, eta tartean urpean geratuko ziren, baina lau patata eta bi letxuga galduko ziren, gaur egun hor ditugu enpresak, ditugu etxeak, ditugu problema handia sortu dugu, ari garelako gero eta gehiago ibaira hurbiltzen. Hor, ibili ziren bertakoak eskatzen ibaia dragatu egin bertzela. Zuek itxasokoak zarete eta bakizute ibaia dragatzean, uraztoa lazkarrago bera, itxasoa sartzen dela barrurago. Eta hor uholdea gertatzen dira, eta guenean Mari Altua, eta ibaiak urasko dakarrenean. Orduan, dragatu ezkero zokerragoa da. Eta momentu honetan, ari direna egiten da, Martuteneko kartzelaren inguruan, eta zubi bat bota dute, berri bat eraiki, etxe bat bota dute, lekua eman ibaiari. Orduan, nik uste dut hau, arazo handigoa edo txikiagoa leku askotan dago, baina honek zerpentsa eman beharko liguke guztiri. Nola egin, gure bizitza arriskuan ez jartzeko, eta hortarako honena da, leku pixka bat eman ibaiari. Daukagun beste arazo handitako bat dira zentral hidroelektrikoak. Dakizute, energia berdea. Hemen daukazute, Gipuzkoan, zenbat zentral dauden, 60tik gora daude. Ez dakit badakizuten, Gipuzkoako zentral guztiek zenbat energia ekoizten duten. Gutxi gora bera, 4 haizerrotak ekoizten dutena. 60 zentralek ekoizten dute 4 haizerrotak ekoizten dutena. Eta, hauek ez dute ura zikintzen, noski, baina egiten dutena da, presa hor dago, edo hemen dago presa, ur gehiena hemendik doa, kanaletik, eta erreka agortuta doa. Gero tuberi batek itzultzen du ura turbinara, errekara, baina berriz ere urrungo presa daukagu, eta berriz ere kanpora. Dauzkagu erreka guztiak, urik gabe, betiko lehortean, ezer produzitzen ez duten zentral batzuengatik. Eta okerrena, zentral horietako batzuk publikoa dira. Errenteria dauka zentral bat, Andoaina dauka zentral bat, Donostia dauka zentral bat. Ezer produzitzen ez dutena eta ibai batzutan txarrak, beste batzutan onak kaltetzen dituztenak. Zentral horiek hortaz presa pila bat dauzkate eta presatan badakizute beti aipatzen da migratzaileen arazoa. Izokinak, amorrainek eta ezin izaten dituztela presa hauek igo. Eta leku askotan ari dira, eskilerak eta egiten, arraina hauentzat. Eta eskilara hauek ondo daude izokinaren zat. Eta amorrainak ere, pasatzen ditu. Baina ikusi duguna da esate baterako aingirak oso txarrak direla presa horiek pasatzen, eskilara horiek pasatzen. Daude diseinatuta izokinentzat. Eta orduan, ikusten duguna da, zenbat eta presa gehiago izan, gero eta aingira gutxiago dagoela. Ez da bakarrik itsasoan galtzen direlako, ez da bakarrik hemen estuariotan harrapatzen dituztelako angulak, da gainera, horietako bakoitza, eragozpen handi bat delakoz. Gero gainera, hemen daukagu beste arazo handi bat, eta da, lehen esaten dizuena, hemen daukazute Añarbeko erreka, Urumearen adar bat, erreka naturala, eta hemen presak zero ura uzten dio errekari, bakarrik hor fuga txiki badago, ez dulako konpuertak ondo izten,
Eta hemen ikusten duzute errekaren zabalera. Pasatzen da 10 metro izatetik metro erdi bat izatera. Hemen daukazutena da izokina Leitzaran ibaian. Leitzaran ibaia daukagun onenetako bat. Eta Bizkarreko hegatsa kanpoan dauka. Ez da kabitzen errekan, urik ez dagoelako. Eta ez da harritzeko, asko hauek hasten dira igotzen orain, eta pasatzen dute errekan urte bukera arte. Normalean abenduan, urtarrilean ugaltzen dira, erruten dituzte errautzak. Baina asko eta asko hile egiten dira lehenago, ia urik ez dagoelako errekan, eta ur hori gainera oso poliki doanez asko berotzen delako. Hor, beste arazo haunditako bat. Gero pixka soluzio ez ere izango dizuet, ez dira denak arazoak. Bueno, guk orain proiektua daukagu, ari gara ikerketa proiektu bat, ari gara olako zentralen eragina aztertzen, eta hori aztertzeko egin genuen gauza batzen zentral bat martxan jarri. Aspaldi, zentral bat ez, zen presa bat, urak entzen ziona erreka bati, artikutzako erreka bati, garai baten erabiltzen zen Donostiara ura eramateko, 30 urte zegoen erabili gabe, eta berriz, baimen askatu genuen, martxan jartzeko eta ikusteko agertze pasatzen den. Eta hemen, ari garena neurtzen da errekak daukan depuratzeko gaitasuna. Erreka naturalek egiten dute ura garbitu. Nola egiten dugu hori? Pote hortan sartzen dugu ura, gatza eta ongarria, fosforoa edo amonioa. Errekara bota, eta 1 metro berago ikusten dugu zenbat gatz iristen den eta zenbat fosforo eta amonio iristen den, zenbat ongarri iristen den. Falta dena da errekak janduena, errekak depuratu duena. Ordan hemen daukazute, hau da fosforoa esate baterako, beltza da urik gabe egon behartzuen erreka, eta txuria da goiko partea, biak berdinak ziren, errekari urak entzen diogu, asko zer ur gutxiago pasatzen da, polikiago pasatzen da. Batek esperoko luke polikiago pasatzean, gehiago depuratuko du, denbora gehiago daukate horko mikrobioek eta ura garbitzeko, ba ez? Gutxiago hartzen du, fosforo gutxiago hartzen du, besteak baino, besteak jarraitzen du orgoian, eta honek gutxiago. Beraz, ez da bakarrik ari garela arrainak hiltzen, ari gara errekak berak daukan depuratzeko gaitasuna, bere urak garbitzeko gaitasuna murrizten. Hau beste losegi bada, eta nire anaia, berak pasatu zuen 2 urte, Nafarroan dagoen, Goizuetan dagoen kanal txiki hau begiratzen. Astero, bertara joaten zen eta begiratzen zuen zer topatzen zuen hilik, bertan. Hor dauzkatzute orkatzak, putreak hiltzen dira, kanalan. Nola da posible putreak hiltzea? Hau udazkenean dago, ostopila bat dago, orbelpila bat uretan flotatzen, hor geratzen da ardi bat hilda, putreak uste du leku gogorra dela, pista badela, geratzen da eta uretara sartzen da eta ito egiten da. Urte beten, kanal baten, 10 kilometroko kanal baten, hiltziren 125 ardi, auntz, behor eta olakoak. Eta hau zen 2005 urtean edo egindako ikerketa bat. Zaki gogoratzen duzuten 2005 urtean, Nafarroako Pirinioen zegoen hartz bat. Kamil, famatua. Eta hartz horrek urte hartan hiltzitun 25 bat ardi. Eta hori zen izugarrizko drama. Nafarroako hartzainek zeukaten problema nagusia zen hartz batek 35 ardi hiltzizkiola. Kanal honek 125. Eta 10 kilometro kanal, Nafarroan daude 1000 kilometro kanal. Eta Gipuzkoan, eta Bizkaian, eta Araban. Orduan, zenbat hiltzen diren, eta pentsa ezina. Eta horrek, dira, lehen esandako inpaktu eri, erantzi bertzezkin inpaktuak. Eta lehen esandako, zertarako, 0 ekoizteko. Lau aizerroten pareko. Orduan, esan dizudan bezala, ura gero eta garbiago daukagu, baina errekak ez daude gero eta hobe, ari garelako habitata asko txartzen. Eta orduan, ura agentzia, diputazioak, udalak eta zenbait lan egin dituzte habitatak hobetzeko. Gukoitako batzutan parte hartu izan dugu, eta esate baterako, jada erabiltzen ez den zentral hidroelektriko bateko presa, botatzen hor mendarzen hau dago Urumean. Edo Inturi hau da orain arte bota den presarik handien, 13 metroko presa bat. Eta sortzen zuen horrek putzu bat kilometro eta erdi luzea zena. Hori ere bota egin da, gauza bera arrainen pasabideak hobetzeko, errenterian eskoilera bat izan beharren horrelako gauza biguinago bat egiten ari dira, alako barrera sortzen ez duena, alako esia sortzen ez duena ibilgutik kanpora, edo da guk egin genuen lan bat txillidaleku ezagutzen zuten, txillidalekuko erreka,
dena porlanezko U bat zen, eta guk aholkatu genuen hau den aldatzea, orain zuhaitzak aldatu berria daude, eta oraindik ez da ikusten aldaketa oso handia, baina ikusten duzute pixka bat naturalago dagoela. Eta, gai honetan desente aritu gara lanean, ibaiak errestauratzen, baina hemen topatu izan duguna da, bai gizartearen aldetik eta bai teknikarien aldetik askotan gaizki ulertuak. Zer da ibai bat errestauratzea? Politxo ustea? Ez dakit. Ibai bat errestauratzea litzake ibaia garai baten zen bezala ustea. Eta orduan, edozein ekosistemari begiratzen badiogu, bi txanpon baten bi aldeak bezala ditu. Alde bat da egitura, estruktura. Eta orduan, erreka baten daukagu ubidearen forma. Edo erreka baten dauzkagu arrainak, algak eta ez dakitze xomorro bertan bizi direnak. Edo daukagu uraren kalidade zehatz bat. Eta baita ere daukagu funtzionamendua, errekak egiten dituen gauzak. Lehen esan dituen bezala, errekak ura ematen du. Garai baten errekek ura ematen zuten, edateko moduko ura, gaur ez. Errekek ura garbitu egiten dute. Errekek arrainak sortu ditzakete. Arrantzaleku onak izan daitezke. Hemen, ez horren beste, Kanadan izugarrizko garrantzia dauka horrek, eta beste hainbat lekutan. Orduan, garai baten errekak ala zeuden, eta gaur egun ditugu horrela. Beraz, errestauratzea litzake, analizatzea, zer galdu dugun, ze egitura eta ze funtzioa galdu ditugun, eta nola bueltatu gaitezken, nola joan gaitezken hori berreskuratzen. Bai, zergatik txapa hau dena? Hemen dituzute bi erreka hauek daude Errenterian, Gipuzkoan. Batetik bestera dago kilometro bat, eta biek daukate ura berdin garbia. Botazio egin dezakegu. Zein gustatzen zaizu gehiago, ezkerrekoa edo eskubikoa? Ezkerreko altxabesoak. Eskubikoa? Beraz, ezkerrekoa garbitu behar dugu eta eskubikoa bezala utzi? Edo eskubikoa utzi behar dugu ezkerrekoa bezala? Gustatu. Hori da. Neria ez, neria ziren eskuinekoa, baina orain ezkerrekoa asko zeren nahiago. Gustuak ere aldatu egiten dira, eta gustuak egin behar dira edukatu. Artean edo ardotan bezala, gauzak ikasi egin behar diren bezala hemen berdin. Orduan, ze pasatu da hemen diferentzia bat dago, egur hil pila bat dago. Ze basoak, basoan zuhaitzak izaten dira, eta zuhaitzak ez baditugu mozten erori egiten dira. Lehenago edo berandago erori egiten dira. Eta batzuk erortzen dira errekara. Orduan, pentsatu orain beste gauza bat, ez zer gustatzen zaizuen gehiago. Zuek bazinate arrain bat, edo zapaburu bat, edo igel bat, non biziko zinateke gustorago? Ezkerrean edo eskubian? Ezkerrean. Esate baterako, orain arrantzaleak oso kezkatuta daude garzakin. Garzak arraiak harrapatzen dituzte. Garzak nun harrapatuko du arraia erresago? Ezkerrean edo eskubian? Eskuman, ez? Hemen izkutaleku pila bat dago. Pixka bat bidaiatu duguna, hor edugu bezala munduan barren ebilitakoak, inoiz joaten baldin bazarete Alaskara, Zelanda berrira, Siberiara, Txileko Patagoniara, errekak ez dira eskubiko hori bezalako garbiak, dira ezkerreko kaotiko horren antzekoak. Orduan, guk aspaldi hau ikertu egin izan dugu, eta ikusten dugu hemen arrain gehiago dagoela, honek hobeki depuratzen duela, hobeto funtzionatzen duela. Eta aspaldiari ginen, jaurlaritza edo norbait konbentzitu nahien, igual hau errestauratu egin beharko genukela, onera ekarri beharko genukela. Eta beti esaten zikuten erotuta egon dela. Halako baten, Aiako Harriko Parke Naturaleko patronatuan dago, eta hor behin izan genuen bilera bat, Aiako Harriko Parkea, ez dakit badakizuten nun dagoen, iparraldeko mugatik, bidasoatik Urumea bitartean, dira Irun, Errenteria, Oiartzun, Hernani eta Donosti, bost herri nahiko handi, eta hor dago, beste, gero hontaz hitz egingo dut, Euskal Herrian daukagun animalirik interesgarrienetako bat, Pirineotako mutur luzea, edo ursatorra, edo desman del Pirineo, eta bertan dago aitare Gipuzkoako urtegirik handiena. Gipuzko erdiak hemendik edaten du. Eta behin
patronatortan izketan ari ginela, aipatu zen, urtegi hortara orbela pilaka sartzen dela. Hau dena da orbela. Ostoak, udazkenean errakak erortzen dira asko, eta errakak urtegira eramaten ditu. Eta hau urtegian arazo bada. Ze osto horiek usteltzean egiten dute oksigenoa konsumitu. Eta oksigenoa falta baldin bada urtegian, ur kalitate arazoak eta izaten ditugu. Orduan eztabaidatu genuen, nola zer egin. Eta batek, diputazioko teknikari, goi teknikari batek esaten zuen. Ostoekin dauzkatzute arazoak? Erresa, moztu basoa. Hombre, bai, baina parke natural baten gaude. Daukagu munduko urik onena, dauzkagulako baso hon xamarrak inguruan. Eta hor dagoen dibertsidadea, eta bar. Orduan guk esaten genuen, lehen aipatu dizudan ur sator hori gainbera dator, beste hainbat espezie gainbera datoz, eta orbel sarrera oso handiak dira. Ez ote da dauzkagulako errekak oso pobretuta? Ez ote da dauzkagulako errekaskolakoak eta oso gutxiolakoak? Orduan, planteatu genuen esperimentu bat egitea. Eta pentsatu genuen, hau da, berriro urtegia, 4 errekatan, enborrak sartzea. Eta hori egin genuen, gu oso zientifiko buru karratua gara, eta orduan, diseinu experimental, diseinu motan da izaten zaio, baki da before after control impact, honek zer esan nahi du, erreka bakoitzan dauzkagu bi alde, biak ikertuko ditugu, bekoan egurra sartu eta biak ikertu eta ikusi, bekoan nola aldatzen den goikoarekiko. Zer bestela, agian da urte batetik bestera aldatu da, euri gehiago egin duelako, edo gutxiago, edo dena delako gatik. Eta orduan, aztertu genitun urte betez, egurra sartu horretik, 2 urtez egurra sartu ondoren, eta neurtu genuen gauza pila batal genuen guztia. Holako zerbait egitea diru asko kostatzen da, jende asko komentzitu behar da, eta orduan esatu zuen, goazen aprobetxatzera. Eta besterik gabe, hau zen gure erreketako bat, 100 metro dirau, eta zan genuen, nahi ditut hemen, 2 enbor hemen, 4 hemen, holako gutxi gora bera, zuhaitzak berez erortzean, geratuko lirateken modu beretsuan edo. Eta, kontratatu zuten hau diputazioak egin zuen, Gipuzkoako Foru Aldundiak, kontratu zituzten basolari batzuk, eta hortxe, enborrak errekara botaz, eta denak esaten zuten zuek, erotuta zaudete. Hemen daukazute, errekabera, enborra sartu aurretik ondoren, aurretik ondoren. Hemen 2 pertsona daude, ikusteko janeko erreka zabala dela. Eta, bukatu genuen egunean, konbidatu genituen inguruko alkateak, diputazioko teknikariak, errekak garbitzera dedikatzen den enpresa bateko langileak, garbitzera esan nahi du enborrak ateratzera errekatik, eta esaten genien, zer gustatzen zaizu gehiago, lehen bezala edo orain dagoen bezala. Esaten zioten, askoz ere politago dago orain, ematen du, Amazonia ematen du. Eta, polita, ez? Esan dakoa, gauza horiek, denborarekin ikasi egiten da gauza batzuk edo besteak gustatzen, ez? Baina, klaro, kontua ez da polita edo ez, kontua da funtzionatzen duen edo ez. Eta, hau da esate baterako, lehenbiziko aldin izan ginen erreka hortan, hau da, Añarbeko erreka, hemen ikusten zute ola txiki bat, olako egur zati bat, eta hemen, area, ondarra, bai? Eta beste inonez, dena dira horrelako harriak, eta hor dago mantxa txiki bat ondar. Eta ondarra nondik etorri da, eta zergatik geratu da hor. Eta orduan, pentsatzen genuen, hor ondarra pasatzen zela, errekak ekartzen duela, baina ez zela geratzen. Eta esan bezala, hemen basoa badago, baina zuhaitza dira garai baten moztutako zuhaitzak, ez dakit hemen nola esaten dizuten hori, lepatutakoak edo inaustutakoak, guk mugarratu esaten diogu. Eta horiek erortzen direnean, horren motxak dira ez dutela erreka presatzen. Hau da, urte bete beranduago, urte eta erdi beranduago. Guk sartu genitun 2 enbor, hauek, eta hau guztia errekak berak ekarri zuen. Orain begiratu hor dago neska. Ez dago enborren gainean, dago horren gainean. Hemen dauzkagu 1,80 m gutxi gora bera, sakonera, eta 110 metro luze, eta 10 metro zabal, ondarra. Area. Eta hori lehen ez zegoen hor. Sortu da bakarrik presa hori jarri dugulako. Presa hori ezpalego, non egongo litzateke, urtegian. Ondar hori urtegian baldin badaukagu, urtegian ur gutxiago kabitzen zaigu. Urtegia betetzen ari da. Orbela, lehen esan dizuet kezka nagusia zen orbela. Orduan, gauza bera gure 4 errekak,
kontrola da goiko aldea, gorria da bekoa, marka honek markatzen du noiz sartu genituen enborrak. Lehenagotik biak berdinak ziren, eta kolpez, 70 aldiz orbel gehiago geratzen da errekan. Orbela errekan oso ona da. Ze, errekako xomorroek eta batez ere hori jaten dute. Ez dago beste algarik eta ez dago ian. Batez ere orbela da. Orduan, orbel hori errekan da bazka, bertako janaria, bertako animalientzat, urtegian da arazo bat. Eta honekin ari gara hori hobetzen. Esaten zikuten, arrainei etzaile bat ere gustatuko presa horiek, ze ez oztopo dira arrainentzat. Gezurra, arrainak pasatzen dira enbortarten inongo arazori gabe. Eta hemen gauza bera, enborrak sartu horretik eta ondoren, diferentzia oso txikiak, kolpez enborrak sartu hasieran zerraz, urrungo udazkenean, urtegitik iotzen direnean, 10 aldiz arrain gehiago, olako arrain puskak, 2 metro, ia kabitzen ez ziren erreka batean. Izugarri gustatzen zaie. Orduan, pentsatzen genuen, lehen ustez oso ondo zeuden erreka horiek, benetan ez zeudela horren ondo. Ez zeuden ondo, falta zutelako, guria ahaztu egin zaigun gauza bat, eta da, baso azpitan eta erreketan egur hila izan behar duela. Europan mehatxatuenak dauden espeziak dira baso zaharretakoak. Eta asko eta asko dira egur hilari lotutakoak. Bai basoan eta bai erreketan. Hau ez genuen guk asmatu, hau Kanadan egunero egiten dute, enborrak bota errekara, hobetzeko. Naturalagoak egiteko. Ojo, ez dute esan nahi hemen botatzeko. Gauza hauek, guk hor egin genuen, justu azpian urtegi handi badaukagulako. Uholde handi batek errekak ere ematen baitu, urtegian geratzen dira flotatzen, eta ez da inongo kalterik. Baina, honek lagundu zigun, foru aldundikoi, jaurlaritzakoi eta ikusarazten, ibaiak pentsatzen zutena baino okerrago daudela, habitataren aldetik. Claro, honek dauka alderdi bat ona, baina baita ere alderdi bat txarra, dirua, kostatzen da. Eta orduan, galdera zen, orain arrain gehiago dauzkagu, errekak hobeto autodepuratzen du, urtegiak urte gehiago iraungo ditu bete gabe, baina merezi altzuen, benetan merezi zuen. Eta orduan, nola ez dakizuek, nik dirutaz ez dakidan ezerrez, konbidatu genuen lagun katalan bat, katalanak badakizute, eta eskatu genion mesedez, egin analisi ekonomiko huts bat. Zenbat kostatu den eta zenbat irabazi dugun. Eta berak egin zigun analisia. Orduan, zenbat kostatu den badakigu. Zenbat makina, zenbat pertsona, zenbat egun, zenbat euro. Eta irabaziak, zenbat ur gehiago sartzen da urtegian sedimentuak ibaian daudelako eta ez urtegian. Hainbeste gehiago. Zenbat oxigeno gehiago dago urtegian, ez dagoelako orbel hori ez delako sartu, hainbeste gehiago. Zenbat ongarri geratu den errekan gehiago depuratzen dutelako. Ongarri horiek depuratzeko depuradora jarri beharko gendu, zenbat kostatuko litzaken. Zenbat arrain gehiago dago. Zenbaten dago amuarrainaren kiloa errekatuan. Olako analisi bat egin zuen, bai? Orduan dazkagu ekosistemak eta beraiei lotutako biodibertsitatea, eta horiek eskaintzen dizkiguten zerbitzu ekosistemikoak, orain oso modan dago, da naturari prezioa jartzean eritzai gustatzen, baina kasu honetan probatu egin genuen. Eta zerbitzu horiek dira gero gizartearentzat onuragarri diren gauzak. Ez nahi sartuko taula oso luzea da, baina kontua da, honek kalkulatu zuen erreken balio ekonomikoa handitu zela 10.000 bider. Eta gastatu genuen dirua berreskuratuko zela 15 bat, 20 bat urtetan. Beraz, epeluzera begiratuko da gino, hau ekonomikoki ere ona litzatekela. Pixka bat habitataz eta horren errestaurazio ez egin dizuet, beste arazo handia daukaguna gure ibaietan da biodibertsitatea. Bai, egia da, izokina leku batzutan berreskuratu eginda, izugarrizko kostua izan du horrek, baina orain da urte batzuk atera genuen liburu hau, ingelesez dago, sentitzen dut, baina, ibaien kontserbazioa, nahi baldin bazute doainek itxiteke BBVA fundazioaren web horritik, eta guk gainera ez dugu kobratzen komisiorik, beraz, interesa baldin badukazute etxe. Eta hor, ikusi genuen, mundu osoko adituak bildu genituen, eta ikusi genuen nola zeuden munduko ibaiak. Eta harrituta geratu ginen, daude, pentsatzen genuen da, baina askoz ere okerrago.
munduan dauden espezie guztien 40% bizi dira ibaietan. Naiz eta ibaiak izan azalera totalaren parte oso txiki bat. Eta munduan espezie mehatxatu gehienak daude ibaietan. Ez basoetan, ez itsasoan, ez inon. Hemen daukazute zenbat arrain dauden mehatxatuta edo daturik ez daukagula. Daturik ez badugu seinale txarra izaten da. Da normalen gutxi dagoela. Zenbat narrasti, zenbat ugaztun, zenbat molusku bibalbio eta... Alde handiz munduko ekosistema mehatxatunak dira ibaiak. Eta bueno, esan dakoa, izokinarekin ongi gabiltza, baina adibidez, ibaiko karramarroa oso gaizki doa. Leku gutxi batzutan mantentzen da, lekuren batean pixka bat berreskuratu egin da, baina orokorrean gaizki. Orduan, lehenen esan dizuet, hau da Pirineotako mutur luzea, edo ur satorra esaten diogu, eta da gure erreketako altxorrik haundinetako bat. Genero bat bakarrik Pirineoatan eta Iberiar penintsulako iparraldean bizi dena. Eta beste antzeko gauza bat dago bakarrik Siberian, baina da beste genero desberdin bat. Eta dago oso mehatxatuta. Hemen dituzuten puntuak dira garai baten non zegoen eta zirkulo horiek dira gaur non dagoen. Orduan, gainbera dago eta orain arte egin izan dena da, esate baterako Jaurlaritzak orain da urte batzuk egin zuen honen kudeaketa plan bat, eta diru gehiena gastatzen zen sensibilizazio kanpainetan. Esatezu, hau, insensibilizazioagatik galtzen ari da edo zerraio, ez? Agian sensibilizazioa behar da, ez dakit, garzak salbatzeko, eizariak tirokatzen dituztelako ez dakit. Baina hau, inork ez du ikusi, oso zaila da ikustea, eta ikusten duzute, hau harrapatu egin dugu, jarri dugu transmisore bat bizkarrean, askatzen duzu eta berriz ere etorri egiten da. Ez da harritzekoa suntsitzea. Ez da oso azkarra bitxoa. Kontua da, benetan oso interesgarria dela eta oso egora larrian dagoela. Orduan, momentu enten ari gara honen gainean ikerketa bat egiten, hau da nire bekadunetako bat, amaiur, ez nahola, eta ari da tesia egiten bitxo honekin. Hemen daukazutena da Urumea ibaia, hemen dago Leitza, hemen dago Goizueta, eta orduan berdea da gaur egon non dagoen ur satorra. Eta ikuste duzut hemen badago, hemen ez. Hemen ez, eta hauetan guztietan bazegoen orain da 40 urte horrela. Orduan, hor ere galtzen ari da. Zergatik, pentsatzen dugu, hemen badakigu asko daudela. Eta populazio baten asko baldin badude gazteak sortu egiten dira, eta gazteak zer egiten dute Erasmus eta leku berri bila. Eta horrek normalean ibaian esan nahi du ibaian bera, eta iristen zaren arte lehenbiziko presara. Lehenbiziko presara iristen zara eta daukazu erreka bat ia guztiz agortuta hemen, edo 4.000 litro segundo daramatzan kanal bat kriston korronterekin. Zer aukeratuko zen dukete? Gehienak aukeratzen dute hau. Kanal honetan ikusi zen, urte askotan ikusi zen, guk ikusi genuen gainera, Gipuzkoako azkeneko ur satorra. Claro, ez dakina da, bukaeran turbina badagoela. Orduan, hil egiten dira. Orduan daukagu populazio bat guztiz zatituta dagoena eta pentsatzen dugu arazo genetikoak eta dauzkatela. Baina horrez gain ikusi nahi genuen baitare, habitat arazoiek txarrak izan dute daitezken edo zauentzat. Orduan, egiten ari garena da lehen esan dakoa, bitxoak harrapatu, itsatsi bizkarrean irrati transmisore bat, eta gauak pasatzen ditu, nik gau bat pasatu nuen da esan nun gehiago ez nintzela itzuliko, izugarrizko lana da. Eta jarraitzen non dagoen, eta kokatzen, orain hemen dago, hemen dipos minutura, hor dago. Eta mapa baten kokapen guztiak jartzen ditugu. Hau da, Elamako erreka, hemen egin genuen ikerketaren parte bat, eta orduan, urrengo egunen ikusten dugu ze habitat ditugun. Hemen dago ur laster bat, korronte handiko zona bat, hau da ur barea, eta hor dago putzua, zona askoz ere sakonera handiagokoa. Eta ikusi genuen bitxoa, dabilela beti ur lasterretan. Gustatzen zaio ur lasterra. Eta hemen daukazute Ritfel hau da ur lasterra, hau da 0 ur laster eta hau da dena ur laster, hau da ran da urbarea eta hau da putzua. Orduan, hemen baldin bagaude erdian, esan dugu animali bitako baten bizi eremuan daudela denetatik berdintxu. Hemen baldin bagaude, esan dugu animali horren bizi eremuan dagoela putzu asko eta oso urlaster gutxi. Orduan, fijatzen bazarete, fletxa bakoitza da animali bat, zirkulo bakoitza da animali horrek daukan eskaintza,
ze proportzio dauden urlasterrak, putzuak eta urbareak bere lekuan, eta fletxaren punta da berak zer aukeratzen duen. Eta bitxo guztiak denak urlasterra aldera egiten. Eta askoz ere nahiago dute urlasterra, besteak baina, guztiak esan dut. Bat, ez dakit burutik egina dagoen, edo zer, batek desberdin funtzionatzen zuen. Baina beste guztiak urlasterrak nahi dituzte. Zertara dator hau guztia? Ikerketa hau egin dugu bi lekutan. Bata da Elama, gaur esandakoa, da Euskal Herrian dagoen errekarik onena, Arkikutzan dago, Nafarroan, eta bigarrena da Leitzaran. Leitzaran da Natura 2000 sarean dago, babestuta dago, ur satorra galdu egin zen eta orain berriro ere azaldu da. Eta hemen daukazute 2016ko apirilaren 21 eta 25. Eta argazki honen eta honen artean dagoen diferentzia bakarra da zentralak lanean hasi zirela. Orduan ikusten zute hemen daukagu ibai zabal bat, oso korronte handikoa, eta hemen daukagu erreka estu bat, askoz ere ur geldoago daukana. Orduan, habitata uzkurtu egiten da, gero eta leku gutxiago dauka, bazka bilatzeko. Animali honek jan behar du egunean 2 aldiz bere pisua ara egiten, bestelako seak hiltzen da. Pentsatu, oso txikia da, uretan sartzen den momentuan oztu egiten da, eta energia pila behar du. Eta gero hori, habitata gainera geldotu egiten da, berezat gero eta txarragoa da. Orduan, hau nola den habitat Natura 2000 sarea, leku babestua eta babes hori dagoenez teorian behintzat ursatorrarentzat, ezin dugu zerbait egin ursatorraren alde. Orduan ari gara, hau da erreka zati bat, 500 metroko zati bat, egun hontan zituen 200 litro segundo, eta urdina da habitatona, urlasterra, horia da tartekoa eta gorria da txarra. 1000 litro segundokin ikusi asko zer urdin gehiago dagoela, eta 6000 litro segundokin ia dena urdina da. Egun hontan, errekatik zijoazen 2000 litro. 200 litro. Baina kanaletik zijoazen 2000. Beraz, ari gara habitata asko txartzen. Eta orain gabiltza, lortzen dugun, uragentziak edo, esate, leku hontan, espeziak babesteko, behar dugu ur gehiago utzi errekari. Beste gauza aztertzen ari garena, ontaz oso datu gutxi dauzkagu, bai, orentxe. Ursatorraren dieta, zer jaten duen, ikusteko bazka falta ote duen edo ez, eta ontarako orain, badakizute, biokimikari hauekin eta teknika genetiko asko garatzen dituzte, eta orduan egiten duguna da, bitxonen kaka bildu, kakan analisi genetiko bat egin, metagenomika egiten dugu, eta ikusten dugu hortik zer janduen, ADN aztertuta. Eta izugarrizko lan kaka. Pasatzen da orduak eta orduak eta orduak errekan, ezin topatu ze dira xagusarran kakak nola txiki-txikiak, xaguarena baino txikiagoak. Eta, hemengo honek Jorgek asmatu zuen ursatorren komuna. Eta hori da kanpineko esterila lotarako koltsoi txiki horiek. Horrekin, egin horrelako kanpin den dantzeko aterrekaren erdian, eta horrengo honen kakaz beteta dago. Eta hor, biltzen ditugu, analiziak egiten ditugu, eta hau da, oraingoz ikusten ari garena, hauek dira espezie, errekako hornoa gaben espezien izenak. Iruditzen bazaizue, utziko dugu segundo baten, nagorek agintzen duen arte, bera eta hemen nagusi, eta gero jarraituko dugu. Ari ginen, biodibertsitatez, esan dizuet, gure ibaietako arribitxia ondinetako bat ursatorra dela, bestea bisoi europarra da. Hau munduko ugaztun espezie mehatxatuena da, garai baten Europa osoan bazegon, eta gaur egun geratzen da Euskal Herria Errioxairaino iristen da, hemen daukazuten mantxa hau, Frantziako hegoaldean zegoena, orain da 3 urte desagertu egin da. Hor asko zegoen, orain da 3 urte arte. Eta Errusia eta Rumania eta hor ia ere desagertu egin da. Orduan munduan geratzen diren azkenak hemen daude. Hor daukazuten hori da, iaz Leitzaran ibaian askatu zen bat, askatu zituzten dozena bat edo horrela, Gipuzkoako Foru Aldundikoak, eta, saiatzen ari dira zerbait egiten. Problema zein da? Bisoi Amerikarraren granja bat hemen mutrikon badago, esate baterako. Horiek tarteka ies egiten dute, eta leku batera iristen direnean, lehenbiziko gauza bertako europarra akatu eta janditzen dute. Honen inguruan, egiten ari diren lana dira bisoi Amerikarrak kendu, olakoak agian ikusi dituzte ibaietan. Hoi dira
balsantzeko batzuk, bisoiari gustatzen zaio barrura sartzea, hor babestea, eta arrastoa ikusten baldin badute, kaiola jartzen dute. Harrapatu, Amerikarra da, hil, Europarra da, askatu. Eta hau da esateaterako Aragoi ibaian, Murillo edo, Nafarroako herriberan egin dituzten putzuak eta bitxo honei pixka bat leku hobeak emateko. Biodibertsitatearekin dagoen beste arazo handia dira espezie exotikoak. Zebra mejilloia, bisoi amerikarra, falopia, ostikoka dago hemean. Hemen daukazute, Europan zenbat arrain exotiko dauden. Eta txapeldunak gu. Beste inon baino proportzio handi guan duzkagu arrain exotikoak. Eta horiek, problema handia dira. Eta gainera txarrena da exotiko egitako asko sartu ditugula propio. Lehen aipatu dut, bertako karramarroa oso gaizki dago. Eta daukan arazo nagusia da seinale karramarroa. Seinale karramarroa diputazioak berak sartu zuen. Eta horrein ikusi du, kalte gehiago egiten duela mesede baina. Bueno, orduan, nik askotan esaten dut, iragan ezin dugu aldatu, ibaiak egon ziren bezala egon ziren eta kitxo, egin dezakeguna da, hemendik aurrera noragoaz, pixka bat planteatu. Eta uste dut, gizarte osoak erabaki behar duela, nolako ibaiak nahi dituen, baina kontutan hartuta nolako ibaiak esan nahi duela halako gizartea. Azkenean, ibaiak bere arroan gertatzen den guztia islatzen duelako. Eta nik esango nuke hor, ezinezko gauzik ia ez dagoela, gauz bakarra dago ezinezkoa, eta da, suntsitutako espezie bat berreskuratzea. Galdu baldin bada, betiko galdu da. Baina, leku baten, ez dakit ibaiak analizatu dugu, deskanalizatu egin dezakegu, gauzeiek egiten dira. Orduan, hor bi mezu nire ustez garrantzitsua dira batetik biodibertsitatea kontserbatzea premiazkoa da, ze galtzen ditugunak ez ditugu berreskuratuko, eta gero, uste dut askotan falta zaigula guztioi ausardia. Goazela gauza txikiak egitera, eta gauza askoz ere handiagoak egin daitezke. Eta honen adibide bat jarriko izut, lehen aipatu duguna, artikutza. Ez dakit artikutza ezagutzen duzuten, baina artikutza da Euskal Herrian dagoen, Euskal Herrian ez, 200 kilometroko bueltan dagoen basorik onena, haranik interesgarriena eta leku apartena. Dago Goizuetako lurretan, Nafarroan, Gipuzkoako mugan, Goizueta eta Oiartzuneko mugan, da penintsulan euri gehien egiten duen lekua, eta bertan daukagu inon ez dagoen diversitatea. Lepa horia, basakatua, ez dakitzer, dena hanbizea. Eta handik kanpora oso gutxi. Eta bertan esateaterako egurrila aipatu dugu lehen, hau da berez han eroritako egurrila. Ikusiz bertako erreka natural horiek nolakoak izan daitezken, ez? Kontua, zergatik aipatzen dizuet artikutza? Artikutza, orain 89 urte erosi zuen Donostiako udalak. Eta zergatik? Bertako errekatik, Añarbeko errekatik hartzen zuen ura, eta tifus izurrite bat izan zen Donostian, jende asko hiltzen. Eta garai hartan ez zen asko inportako, baina gogoratzen zarete garai hartan, Espainiako erreginak uda pasatzen zuela Donostian, orduan ja desberdina zen. Eta bializ ituzten bere teknikariak, errekara, eta nola dago erreka, eta kutsatuta dago. Ze gertatzen da, daukagu ganadua, minak daude, ikazkinak, ez dakit zer. Eta ez zekiten ez, ura nola depuratu, zer egin zuten? Aran osoa erosi, dena itxi, eta uretako babestu dute. 100 urtez izan da, Euskal Herrian izan den babesik zorrotzen artikutzakoa da. 50 urtez barrura sartzea debekatuta zegoen. Gaur egun sartu daiteke oinez bai, baina ez daiteke izatu, ez daiteke arrantza egin, ez daiteke ia zer egin. Kotxe, zegunean 20 kotxe bakarriko hartzen dituzte. Orduan, hori oso historia luzea dauka, baina ikusten duguna da, gauza ez dela ingurunea daukagun bezala kontserbatzea, baizik eta hobetzea. Orain da 100 urte, Donostiak erosi zuenen artikutza, jende pila bat kexatu egin zen. Halako dirua botatzea, ezer balio ez duen aran baten gatik. 100 urte pasatu dira, beste guztia segitu dugu degradatzen, eta artikutzak egin du hobera. Orduan gaur egun da izugarrezko diferentzia, begiratu argazkia ere bat eta ikusten da. Mantxa, hau artikutza da. Ez dauka zer ikusirik inguru guztiarekin. Adibide bat. Asteburu hontan ibaia guztiz txokolate kolorekin egon da, ez? Bai, artikutzan ez. Hau da, Oiartzungo ibaia eta Artikutzako erreka egun berean. Hau ikusi, ze kolorea daukan, eta hemen ez.
Zergatik, kolore horrek zer islatzen du, hori da erosioa. Lurra galtzen ari gara, pinudietan, eukaliptadietan, eta horrelakoetan. Zenbat eta pista gehiago, zenbat eta matarrasa gehiago, lur gehiago galtzen dugu. Artikutzen dola, ez den basoa mozten, ura garden beti. Eta horrek, islatzen digu, ez dela bakarrik ura, dela natura guztia mantentzen ari garela. Artikutzako jendearekin desente lanean ari gara, hainbat gauzetarako, eta bereziki gauza gustatzen zaigu. Da, listoia igotzen jarraitzeko asmoa daukatela. Orain da urte batzuk, esan ziguten, nola daude gure ibaiak egin genuen ikerketa bat, eta dauzkatzute ibai honenak, baina aldea handiz. Bai, baina zerbait egin dezakegu hobetzeko? Bai, dituzute 7 presa txiki, zergatik ez dituzute botatzen. Bale. Aste beten botatzen zituzten 7 presa. Fuera. Eta horrek ja, arrainei bidea pasatzen dira, eta bar. Urte hartan, hau izan zen 2013 garren urtean, esan genien, eta ez dakit badakizute, baina daukazute, 42 metroko altura daukan urtegi bat, presa bat, eta izugarrizko urtegia. Orain da, 30 urte ez da erabiltzen. Eta ministeriotik urtero iristen da gutuna, esan ez, ziurtasun araudi guztia hankazgora daukazute. Ez duzte arau bakar bat ere betetzen. Eta orduan esaten ziguten, pentsatzen ari gara, gastatu beharko genuke, €1,2 hori konpontzen. Baina zertarako ez bada ezertarako erabiltzen. Zergatik ez duzute botatzen. Erotuta zaudete. Ia zartu zuten erabakia. Bota ingo dute. Bota ez. Inbar dutena da hemen azpitik tunel bat egin. Momentu enten ari dira usten, poliki usten, eta gero tunel bat egingo dute. Zergatik ez dute botako? Kalkulatu genulako 1.000 kamioi bertzirela, horko porlan hori handik ateratzeko. Eta hori, pentsatu genuen okerrago zela. Beraz utzi frontoiari monumentu bat, eta tunel bat egin. Eta hortan ari dira. Orduan, esaten duena, pentsa zinatzen da, orain da 5 urte, gaur egun, egitera doaz. Eta hau da, inoiz Europan bota den presarik handiena. Amerikan bota dira handiagoak, Europan ez. Bukatzen hasiko naiz, nik uste dut guztion lana dela, esan bezala. Azkenean, gobernuetan pertsonak daude, eta pertsona horiek konbentzitzea ez da bakarrik aditu batzuen lana, teknikari batzuena, gizarte osoak eman behar dio buelta. Lehen ikusi dute ume hori ondartzan bitxaz beteta, gaur egun hori inork ez luke onartuko. Guk guztiak ikasi egin behar dugu, eta guk guztiak gure buruari exigentzia handiagoa jarri. Orduan, lehenengo gauza, ingurumen gaietan informatu. Hortan ari gara. Ezagumendua zabaldu. Ikasten dugun hori, edatu. Kuadrilan, lagunei, ez dakien nongo elkartekoi. Ura urreztu. Zenbat eta ur gutxiago gastatu, itzugarria da zenbat ur gastatzen dugun. Eta gauza batzutarako ezinbestekoa da, baina beste batzutan aurreztu egin dezakegu. Babestu ur kalitatea, lehen aipatzen nuen, Oiartzunek orain da 10 bat urte erabaki zuen independentzia hidrikoa aldarrikatzea. Zer esan nahi du? Ez duela kanpotik urik ekarriko. Bakarrik edango dutela bere udalerrian sortzen den ura. Eta ze ondorio dauka horrek? Nahi baldin baduzu zure udalerriko ura bakarrik edan, zure iturriak garbi mantendu beharko dituzu. Eta zure basoak ondo landu beharko dituzu, eta beste hainbat gauza. Lanean ari dira, hortarako. Beraz, uraren kalitatea besteko gauz asko egin dezakegu etxean, udaletxean, leku guztietan. Ibarra garbitu, erreka garbitu, hor gauz asko dago, garbitu ez du esan nahi enborrak kendu, Enborrak batzutan kendu behar dira, arriskua dagoenean, baino plastikoa kendu behar da, ez enborra. Lan egin daiteke, bolondrez moduan, leku askotan ingurumen hezkuntzan eta abar badaude, kontserbazio taldetan parte hartu, eta gauza bat, politikariak presionatu. Ez dakit, Urkulluren telefona ez dut uste hemen inor daukanik, baina Ondarruko alkatea zautzeu zute, ez? Edo ez dakit zezin egotzi. Harrei, lata pixka bat eman. Azkenean, mezu horiek poliki-poliki sartu egiten dira. Da, sirimiri ari duen bezala, azkenean bat busti egiten dela. Mezu horiekin ere poliki-poliki, azkenean bat busti egiten da. Askotan galdetzen diot nire gurei, zergatik ari aiz olako gauzetan, ez? Eta gero targiago daukat. Ibaia kontserbatzea da planeta kontserbatzea, da ingurumena kontserbatzea, da gizartea bera kontserbatzea. Eta orduan, ingurumen osasuntsu bat ezinbestekoa da, ez guretzat, ezinbestekoa da bereziki
ondorengo belaunaldientzat. Ni bereziki horiengatik ari naiz. Eta askotan pentsatzen dut, hemendik 100 urtera, 150 urtera, epaitu egingo gaituztela. Ze garai baten, nik zer dakit. Amerika deskubritu zenean, izugarrizko deforestazioa izan zen, eta baina orduan jendeak ez zekien munduak ze tamaina zuen. Izugarrizko txikizioak egin ditugu, izugarrizko astakeriak egin ditugu, ez jakintasunagatik, baina gaur badakigu. Hemendik 100 urtera esango digute, zuek bazen egiten planetako klima aldatzen ari zinetela, zer egintzen duten? Orduan aukera daukago esateko, bazen egiten, eta benetan neurriak hartu zen dituzten. Txapo, zorionak. Edo esatea, zer raiotan ibili zineten, ze mundu kaka utzi diguzute. Orduan, gero eta gehiago pentsatzen dut, etorkizunetik bi gauzen arabera epaituko gaituztela, bata da gizarte balioak, berdintasuna, demokrazia olako gauzak, eta bigarrena ingurumena. Gaur egiten dugun artea, idazten ditugun novelak, edo nik egiten dituan ikerketak, horrek ez du garrantzia hundirik izango, hemendik 150 urtera. Beste horiek bai. Ze horien arabera, beraien bizimodua bat, edo asko zero okerragoa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arturo. Ez. Hemen txegelitza. Bueno, gaur gure betiko Josue pixka konbaletienteak hau eta neukerungote galdera zaiu. Nahi zuen nin, galderak etxeko prestaz, o baten batek zehose galdetzeko. Netaka mikroa hemen, Estelan Josua zikora, betiko lez, da gero martxi hartuko. Edo kritikak bai, Bota, Josu, zeu. Bale, lehen momentu baten komentazu, Gipuzkoan 60 presa inguru da zela eta euro generaten daen elektriziari. Daude 60 inguru zentral. Zentral, parkatu bai, zentral ezazu, bai. Presa daude 1000 inguru. Neuk txartu esan dut. Presa daude 1000 inguru. Bale. Eta horrek sortzen daen energisi dela gitxugorera laua izarrotak sortzen dabena. Nino, pentsatzen, bale, ikusitxe komparatibi, alderaketi oso disparatau dela, garai baten suposatzen dut, zentzu bat eukibela konstruitzik 60 zentral, eta gaur egun ez dago ez. Zentidek? Hori de kasu? Bai, zentral horiek, garai baten orain da 120 urte edo hasi ziren hemen zentralak eraikitzen, eta auzo bakoitzak bere zentrala egiten zuen. Seguro ondarrun bat baino gehiago bazegoela. Eta normalean, auzo horiek egiten zuten, izaten zen presa bat, antepara esaten zitzaiona, hori egunean zehar bete eta iluntzean ustu. Eta ustutzean turbinatu. Eta batzutan izaten 2 orduz, ez dakitzen batio emango zituen, baina zerrez. Baina horrekin bizi ziren garai hartan. Gaur egun hemengo fokoak mugitzeko bakarrik, zenbat batio behar ditugu. Orduan, ze gertatzen da? Zentral asko daugatela, orain da 100 urte, orduan egin zuten inbertsio eta gaur egun inbertsioa da 0. Tarteka pixka bat mantendu eta kitxo. Orduan, badira hortatik bizi direnak. Gero badira zentralak, enpresa hundietakoak, Iberdrolak zentralak baditu, eta Iberdrolari Gipuzkoan sortzen den energia edo 0 berdin zaio. Baina, ez dakit zein, zure osaba, ez dakit non zentral bat daukana, hortatik bizi da. Eta orduan, berak mantendu nahi du hori. Ez dakit. Baina badira baitere, zentralak herritakoak. Errenteriak badu, Donostiak badu, Andoainek badu, zatetu jo. Bota. Errenteriako zentralak lehen ematen zituen 25.000 euro hilabetean. Urtean. 25.000 euro urtean, ez da soldata txarra. Baina errenteriaren aurrekontu okerrezpan dago ziren 6.000 euro izan daitezke, ez dakit. 6.000 euro ez ditezke izan. 6.000 eurotik gora bai. Orduan, 30.000 ez da ezer. Beraz, kendu. Beste galdera bat bebakat, ya que estamos. Momentu baten, pare bat haitxatu duzu, errekak ureak garbitxu itxan da bela. Sakonduzik ide horretan bizkak eixa, ze oso interesanti betxan du hasta komentaixo. Bueno, erreka ura zikentzen duten gauza asko daude. Batetik oso importante dira ongarriak.
ongarriek baratzatan erabiltzen direnak, edo kakatan dihoaztenak, nitrogenoa, fosforo eta hauek egiten dutena da, algak, errekan azten diren alga berde horiek eta horien hazkuntza bultzatu. Eta alga horiek asko azten direnean, oxigenoa falta da ondoan, eta hil egiten dira bertako arrainak, eta bar. Orduan, alga horiek beraiek ari dira ongarri hartzen. Kontua da, pasatzen baldin bagara, ongarri gehiegi botatzen baldin badugu, ja depuradorak ez du funtzionatzen. Depuradora guztia daukate gaitasun bat. Eta hori baino gehiago ezin dugu zeratu, ez? Orduan, nola areagotu dezakegu gaitasun hori, izatea aterako oso importantea da izatea korrontea. Oso importantea da izatea erreketan azpiko legarra, azpiko harriak eta garbiak izatea. Ura pasatzen da harritartean eta hor filtratu egiten da. Depuradora asko daukate ondarrezko filtroa eta horrek ura garbitzen du. Hori erreketan gertatzen da. Gertatu daiteke. Ze pasatzen da? Inguruan baldin baduzkatzu eukaliptadi asko, basoa moztean, buztin hori dena etortzen da eta filtroa tapatu egiten da. Ura ez da barrutik pasatzen. Eta orduan gaitasun hori galtzen da. Mila gauza daude errekan depuratzeko gaitasun hori haunditzeko edo gutxitzeko. Eta ez da bakarrik ongarriak, orain neurtzen ari gara esate baterako, konposatu farmazeutikoiek depuratzeko gaitasuna ere badute. Ez asko, baino hori araztegien azpian ikusten dugu zenbat diklofenako dagoen, edo zenbat antibiotiko dagoen, eta berago bazoz, da hori poliki-poliki desagertzen da. Hor dauden mikrobio guztik hori ari direlako kontsumitzen. Beraz, bila ditzagun moduak gehiago depuratu dezaten. Eskerrik asko. Bale, beste galderaik? Hortik eba. Behatu, a ber, iazanik, emotezaten formin, betzaten egon nahi. Bata da, zeo zeren miroguela bakotxak ez da, eta ez bakarrik alkatik, ero diputazioik, ero lendakaxak, eta ero estaiz estadukuk, ero, baina, karo, gero gunok dakau beste uholde handi bat etortzen dana, hasi Ameriketako Trump zelako gauzak esatetzu zen, hasi Txina bustik, eta askarin hor geditzen gaz danok itxota. Hori ikusten dutena, hori alderdi bat. Da gero beste alderdi ze, beti pentsatzen du beti bestik emirabela. Gero mundure torritxe, gero lekure torritxe, bestik emiroguela. Eta horre enbiroukon dugun da, ez dainik, apostolau, militantzi bat, beste zeo zer, albokua izateko ez, hori ez da ondo ene, ez, hori naturan kontrazaz. Da, hor dakau zeren bi. Bata da, hori uholdioi zelanik gelditzu, eta beste bata, hoize zelanik landu biroguen, zeu nahizun berbi, militantzi, apostolau, zeu nahizun. Bueno, hor, batetik askotan izaten da informazio falta. Utzi dugu erreka bat ere zuaitzi gabe, garbi, zuzen, eta ze polita dagoen. Ez, niri gustatzen zait, lehen ezkerretan zegoen hori. Eta gustatzen zait ez bakarrik estetikagatik, baizik eta horrek funtzio batzuk betetzen dituelako bestek betetzen dituenak, ez? Orduan informazioa importantea da. Trump aipatu duzu eta Txina aipatu duzu, bai, egia da. Baina esate baterako, estatu batuetan gaur, milaka erreka ari dira kanalizatuta eta dauden errekak, ari dira deskanalizatzen eta egiten berriz ere meandroak. Milaka eta milaka eta milaka. Naiz eta Trumpan egon. Gauza horiek, posible dira, kontrasan bat dirudi, baina egia dira. Gaur egun, Txina, ari da ikertzen eta lan egiten ingurumenean izugarri. Beti Pekingo kutsadura eta ikusten dugu hori egia da, existitzen da. Baina izugarrizko kezka daukate, ze ikusten ari dira, gaur ez badituzten neurriak hartzen, hemendik 20 urtera, 30 urtera, askoz ere garestiago aterako zaiela. Eta hori egiten ari dira. Orduan, kontrasan hortan bizi gara, dena dauzkagu kontrasanak, ez dakit, klima aldaketaz kejatzea oso erresa da, baina nik aurten ez dakit zenbat 1000 kilometro egin ditudan hegazkinean. Eta gaur ere kotxe zonera egin ditut mordoska bat. Aprobetxan gote neupe galderi bizkatortik isun. Zein dugu eri hemen eta kanpun, ez zuen lantaldik lan asko indago, ez asumoru nego Ameriketan, Zelanda berrixan, bai ibasan egoeri, bai kontzientzi xaldetik, bai emoten dizen laguntasunak ibasan restaurazioin. Desberdintasuna handixe da, oso atzetik gabiz, edo... A ber, gabiltza daukau problema bat, eta da Europarra garela. Eta Europarrak daukau problema ez dugula inoiz ikusi ezer naturalik. Guretzat, golf zelai bat, starteka zuaitz batekin hori da polita.
Eta ikusten dugu baso bat enborri asko dauzkana eta zatar dago. Ja, baina gero nahi dugu kontserbatu okila edo nahi dugu basakatua, eta non bizi dira leku horietan. Orduan, daukagu pertzepzio arazo handi bat. Baina esateatarako Europan daukagun uren arteztaraua da munduan dagoen aurreratuena. Eta eredugarri da, antzekoa da estatu batetan daukatena, baina hemen daukagu gogorragoa oraindik. Eta Australian eta beste leku askotan ari dira kopiatzen ze araudi daukagun. Egia da baita ere Europan izan dugun hobekuntza uraren kalitatean ikaragarria izan dela. Baina habitataren errestaurazioan zailagoa da, ze hemen jende asko bizi da. Esate baterako, Kanadan oso erresa da. Dauzkatzu milaka kilometro ibai, olako gauzak egin daitezkeenak, nahi duzun guztia, ez delako inor inguruan bizi. Orduan, han gauza gehiago egiten dituzte eta gauza handiagoak egiten dituzte, baina, hemen ere ari gara. Orduan, ez dakit, baina pertzepzioaren aldetik bai. Behin konbidatu gintuzketen Oregonera, kongresu batera, eta gaia zen egurra ibaietan, egurrila ibaietan. Eta egun baten taxi bat hartu genuen, geunden frantses bat, aleman bat, ni, txiste bat ematen zuen. Eta taxistak galdetu zigun, zertan ari zarete kongresu batean, eta zertaz egurrila ibaietan. Eta alemana galdetu zion, ze uste zuzuk hortaz? Bida, oso gai interesgarria da, ze pam, eta izugarrizko konferentzia eman zigun. Gu genekina, baino gehiago zekin taxista batek. Eta esan zigun, bera arrantzalea zela, eta klaro, eta horrekin lotuta, eta orduan, hori da, nik esango nuke alderik handiena hor dagoela, eta batez ere, ez da noski tontogoa garelako, baizik eta ez dugulako ezer naturalik ikusi. Eta nik beti ikaslei izan dit, bidaiatu, baina bidaiatu, ondo dago bisitatzea New York, baina gero segi pixka eta aruntzago eta bidaiatu bisitatu leku basati txamarrak. Bale, eskerrik asko. Bueno, beste galderan bat. Bai, badar. Hola, atzaldeon. Atzaldeon. Galdera bat aganik, observazioin baten atzetik. Osea, ondala 50 urteko gauzia zazizu, Charlie. Bai. Ondala 50 urte, ondarruko ibase, eguan beteta mutxilloik, itxaskarramarru, izango hori hemen kirriskak esatetzau, ostrak, oaldi, pilu, atxetan, arrisetan, eta gero egon da hor epe bat, horren atzetik, igual 30 urte, horre dana desagertu egin. Eta hon ostea be, agertuen jostea be hon hori, figaten maza ondarruko ibasin, egala bia berderaz, oaldixaz, karramaru gorrek esatzen karramaru be agertzen di, mutxiloi be pilu azire arrisetan, eta arraine, kuten maza zarri guzu barbainak bertan egalintzen. Arraine, itxosuin baino guzara esate baten. Hor epin, hor esatuten hor 20 urte, otamar nizte izan bat izan dizen. Orduan hemen emoten gakon kulpi, detergentiai, ero garbitxasuneko hor produkto kimikon bat egon da nahi baiko, jakin baike, enjabena hori biarroi, hori desagertzi horrepin. Hemengo kasua zehazki ezin dizut esan. Ze ibai bakoitzak bere historia berezia izan du. Baina gu orain gabiltza, ari gara ikusten, hori ibaia, nola aldatu den, azkeneko 30 urtetan. Euskal Herrian daukagu munduan dagoen ibaien jarraipenerako sarerik onena. Onena, ez dago beste bat munduan gurea bezalakoa. Bereziki Gipuzkoan. Gipuzkoan ari dira neurtzen zenbat ur dagoen, zein den pH-a, oxigenoa eta bar, azkeneko 20 urtetan, 25 urtetan, 10 minututik behin. Orain sartu interneten, eta bilatu dezakegu zein den altzolan emaria eta zein den pH-a. Eta hori, esan dakoa, munduan ez dago beste bat. Eta, hor ari gara ikusten, eta hasi gara biltzen Gipuzkoako diputazioak dauzkan txostenak. Eta kontatzen du, horian, 1970koa da lehenbiziko txostena, egintzen lehenbiziko estudioa, eta horian zeuden, ez dakitzen paper fabrika, papera bertan egiten zutenak. Lehenago ez zuten bertan egiten, baina gerra ondoren, gerra aurretik paper pasta kanpotik ekartzen zen Finlandiatik. Gerrarekin blokeoa izan zen Espainiaren kontra, eta ziren bertan egiten hori. Eta papera egiteko lehia erabiltzen zuten. Horian zeuden 2 lehia fabrika. Eta esaten du txosten horrek, el río está esterilizado en 10 kilómetros río abajo de la fábrica. Lehia guztiarrek arazi joan. Eta gero, industria pila bat,
paper fabrika guztiak, esaten zieten lehenkoan Bergaran, San Prudentzion, hor Oñati eta Arrasate arteko bide gurutzean, zegoen tela fabrika bat. Eta batez ere egiten zuten maoizko galtza, eta orduan normalen erreka urdina zen. Baina tarteka egiten zuten zerbait gorria, eta erreka gorria zen, edo horia, edo berdea, edo dena delako, ez? Orduan, bakoitzak bera dauka, ezin dizute esan markinan industria noiz eta nola sortu den, edo berritxun noiz eta nola sortu den. Baina zalantzarik gabe, ibai horiek denak egon ziren duela 60 urtera arte nahiko garbi, gero asko zikindu ziren, bere zikinen egon ziren orain da 50 urte dola, agian onera industria beranduago sartu zen. Baina jaboiek, etxetako jaboiek asko egin zuten, hori egia da, baina hori bakarrik etzen, gehiago ere bazen. Bueno, hemen gauza bat oso importante izan da, herrietako urtzikinak. Noiz egin da hemen depuradora? Orduan... Azkanengo 3 urtetan, ero? Eta markinan, eta berritun, eta arrosoan, ez? Orduan, garai baten jendea baserritan bizi zen, eta baserritan, bueno, azkenean komuna, garai baten komunik ere zegoen, zen etxeko simaur pilara edo goroz pilara, ez? Eta gero hori zabaldu egiten zen. Baina gero egiten da, komuna jartzen da, tuboa eta errekara dena. Eta azkenean, horrek asko gertatu da, jendea kontzentratu egin dela, gero eta, igual ez gara lehen baino gehiago bizi, baina bizi gara leku gutxiagotan eta errekatik hurbilago. Mendipuntan gaur ez da inor bizi, oso gutxi. Eta hori dena izan da oso inpaktu gogorra. Eta gero, hemen arazo handiak izan dira, ez dakit, industria metalurgikoarekin, kromatu eta horrelako gauzak balbulinak eta izugarrizko egurra sartu dute. Garai baten, ez zegoen, orain ja fabrika guztietan bat dauzkate bere ISO eta ez dakitze araudiak, ez? Baina garai baten libre zen eta dena errekara. Orduan, zate dizut, hemenko kasu zehatza ezin dizut esan. Bai. Bai. Bueno, hor ere beste gauza badago. Aritzara itsasoko kontu eta hitz egiten eta gasoila normalen goian egoten da, azpian ur garbiago izan daiteke. Ibaikoa goiti bera dator kutsadura guztia. Ibaia kutsatzen denean ondoraino doa. Eta orduan, ez dakit horrek zer ikusi daukan edo sentitzen. Bueno, beste galderan bat, bai, Mikel. Artzaleon, piskat mendixan biltzen gazenok bai dugu batzutan baloraten olako paisaje zikinak. Eta bai dugu ikusten aldi dala basu eukaliptus pinu edo ikutu baiku da nien. Askoz politxagoa da bai ibiltzeko eta bai ikusteko ikutu baiko basuk. Eta horrek eragine daukela usten dut, ezta? Bai uran kalidadin eta bai paisajin, eta ia zeintzut izen zutak isuneatzik, arbolaik txarrenak eta honenak ibaian konservazioirako. Txarrena eukaliptua. Eta berezik eukaliptua gaurko teknikekin. Ze gaur egun eukaliptua mozten da dena prozesadurarekin. Horrek esan nahi du, makinista bat joala bere makinan eta ez dela makinatik jesten. Eta hortarako egin behar du pista bat 10 metrotik behin. Zuaitz guztitara iritsi behar duelako, garai baten basoa egiten zen kableekin ateratzen zen. Hor badago gauza bat, importantean ere ustez. Eta da, lurra norena den. Hau da, zuk baldin badukazu lur bat hemengo mendian, eta nahi duzu pinuak sartu, nire oso ondo iruditzen zait, edo eukaliptuak sartu, nahi duzuna sartu, baina teknika minimo batzuk erabiltzen baituzu, ondo. Nik ulertzen ez dudana da Euskal Herrian dauzkagula eukaliptadi intensiboenak dauzkagula diputazioaren lurretan. Edo hainbat udalerrien lurretan, Bakioko udaleak dauzka eukaliptadi izugarriak. Eta lehen aipatu dute Aiako Harriko patronatuan dagoela, hor 2000 urtearen bueltan izan zen oso eztabaida handia. Dira 7.000 hektarea, ia dena da herri lurrak, baina dira, nola da, monte de utilidad pública, esaten zaio, eta orduan, nahiz eta Oiartzun errenteria eta olako herrienak izan lurrak, kudeak eta diputazioak egiten du. Eta diputazioak urte askotan egin duena da pinua sartu eta pinua sartu eta pinua sartu. Orduan, momentu baten, udalek esan zuten ez,
hau parke natural bada, eta guk gure lurretan ez dugu pinurik nahi. Baina pinuak dirua ematen du. Ja, baina eske errenteriako zinegotzi batek esaten zian. Eske guri dauzkagu 3.000 hektarea baso, eta ematen digute ez dakit zenbat, orduan pezetak ziren, 20.000 pezeta. Eta 20.000 pezeta errenteriaren zata, zerrez. Eta orduan, bilera bat izan genuen, patronatuan, eta hori, diputado, nekazaritza diputadoak, esaten zigun, bueno, zuek beti tximeletak, txoriak eta perretxikoak, baina bertako ekonomia ere bultzatu behar da, eta hori garrantzitsua da. Hitz egin dezagun diruz. Zenbat diru ematen dute Aiako Harriko parke naturaleko baso guztiak. Igual dira 50 milioi pezeta urtean, bale? Zenbat ur ematen du, zenbat diru balio du parkeko urak? 9.000 milioi pezeta. 50 edo 9.000 milioi. Egun hartan erabaki zen, ez zela gehiago bertako kanpoko espezierik sartuko herri lurretan. 20 urte pasatu dira ia, eta bertan zeuden pinudi gehienak desagertu egin dira, baldin bazazte Aiako Harrira pinudiak eta gutxi ikusiko dituzte, alertzeak eta kentzen ari dira, eta horren ordez ari dira sartzen bertako basoa. Helburua, horlako zerbait izatea, hau bertiz da, baina horlako leku alik eta hobenak ukitzea herri lurretan. Eta herri lur bereziki herri handietako herritan. Zaten badiazu ataunek, edo mutiloak, edo ez dakit, amorotok, ez dakit. Zate aterako goizuetak, diru desente ateratzen du basotik, eta goizutako udala bizi da basotatik. Baina Donostiari basoak zenbat diru ematen dio ezerrez. Bilbok ere baditu lurrak. Eta lurroietan eukaliptoak landatzen logikoa da. Nire iruditzen zait aztakeri badela. Bale, oso ondo. Nik uste hemen txela koroguela. Eskerrik asko Arturo etortearren, txalo bat emongo zau.